Eskolegian bigarren etxe bizitza duten kanpotiarrak dira Patxi eta Sustrai. Oporren pasatzera jindirenean, etxeko pareta eskolegia ez da salgai tindaketaz imokatua atseman dute. Patxi hasita, iruna bertsu osatu hartio. Tindaketa itxusia, kolore gorri bizia, komunistena izan behar du, danere auzia, nolako injustizia, eta haze disgrazia. Soluzio bat bakarra dugu, deitu polizia. Soluzio bat bakarra dugu, deitu polizia. Hori da gure ohitura, heziketa ta kultura, baina poliza deitu gabere, bakarrik heldu da, hemen tindutik tindura, zabaltzen dute mindura, eta ondoren ez dira bizi turisten kontura, eta ondoren ez dira bizi turisten kontura. Turismoa utzi tira, oiek terroristak dira, nolako mina senditzen dudan, horiei begira, behin betiko askida, hori da nere desira, nahiago nuke guardia zibilak hemendik balira, nahiago nuke guardia zibilak hemendik balira. Etzara tipo makala, gaiztoa bezain zitala, pentsatzen duzu hau dela palko presidentziala, poliziei deitu ala, ulertuko duzu ala. Atzerritarrak direla hoiek, gugaren bezala. Atzerritarrak direla hoiek, gugaren bezala. Utzia nauzu penetan, emozio ainitzetan, atzerritarrak direla hoiek, diozu benetan, gaur zenbat jende da etan, sasietan ta errekan, flikek ez dute tindaketarik oien etxeetan, flikek ez dute tindaketarik oien etxeetan. Naiz hemen bizi aspaldi, ta kalera gutxi jalgi, lurrau guretzat peibazk bada, eientzat Euskadi, deituaz poliziari, mesedez ez zaitez ari, kritika egin behar diogu gure buruari, kritika egin behar diogu gure buruari.
Euskari.